Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora, gaur kontan Iruñea, Burlatara etorri ga, Zeta Erua raperoakin kontu batzuk egiteko. Ia zer daukema kontatzeko, guazen! Gaurko soinu eta doinu saioan Burlatara etorri ga Zeta Erua taldeko kidekin elkartzeko. 2021 hasi zien talde modura elkartzen eta rap musikan barrenen reggae edo boom bapa bezalako estiloak lantzen ditue. Batzo batean batza, burua mila gautza, hasiera ez dituen erakusten nire batzak, beldurrak atikakian, eskutan ezkutuak, toda la peña la goza, jateko patata rioza, prefiero karparte zangotza, que la karpa llena de motzaz, tazen bat gau eman ditugu elkarrekin, tazen bat gau negarretzeko gatzuekin, eguna iritsi, zaila betetako lan guztia galdu, unairen iritsiz, egin dugunagatik merezi izan du. Kaos argaren irian, kaosa Euskal Herrian, kaosa ekarriko dugu kontzertutan jartzen bagara erdian. Kaos, es como lluvia antes de un concierto, kaos, como petardo en un campo lleno, kaos, moverse por todo y seguir quieto, kaos, tirar el tiempo y siempre andar prieto, kaos, es como lluvia antes de un concierto, kaos, como petardo en un campo lleno, caos, moverse por todo y seguir quieto, caos, tirar el tiempo y siempre andar prietos. Teoría de un conjunto de sistemas matemáticos que son completamente deterministas, pero que tienen la característica de ser sistemas que presentan hipersensibilidad a las condiciones iniciales. Dada una condición inicial que se conozca perfectamente, la evolución es única, pero el ser humano nunca va a conocer con infinita precisión ninguna condición inicial. Por lo tanto, es lo que se conoce como teoría del caos. Caos, caos, cuartos desordenados, bolsillos reventados, corazones de pao, caos, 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 cuartos desordenados, bolsillos reventados, corazones de pao, caos, caos, caos. Noiz eta nola sortu zen Zeruan proiektuen? A ber, egia da, berez zehazki ezakidala noiz hasi nintzen hor kantante moduan. Baina bai, hasiera batean hasi nintzen biniloak pintxatzen Iruña Herria Jamaika klaseko kolektibarekin. Eta hor hasi nintzen pixkat musikarekin egon naiz bizitza osotik. Baina hor artistiko moduan edo izen artistikoa hartu nuen, berez marrazkigintzan firmatzen hasi nintzen Zerua bezala, eta ezakit izan zen pixkat kontsekuentzia. Eta mikroa hartu nuen lehendabiziko aldian ikuste izan zen Iruña Herria Jamaika klaseko jai batean. Eta hor sortzen zure Zeruan izenen rapeatzen hastea, ezta? Bai, hori gehiago izan zen reggae maila hortan, eta hor sartzen dituen lehendabiziko errimak eta lehendabiziko rapeadak bezala, ez? Eta rabadap estilo hortan murgildu nintzen, baino beti argi eukita rapa bazela nire grina, ez? Rapa edo hip-hopa edo ezakit nola deitu, bazen ni nahi nuena egin, eta hor ja topatu nintzen Galdearekin, Elkanoarekin, eta sortu genuen kombinen artean proiektu polit bat, bi lagunen artean. Hasiera batean izan zela lauren artean, kuadriako lauren artean, Maialen kuadriako bat marrazkia eta portadak egiten, eta Jon pixkat bideoekin, edizioarekin, eta Galera eta Biok ekoizpen lanetan gehien bat.
Eta orduan hasi zinen Iruñerria Jamaika klaseekin, ez? Bai. Kolaboratzen, nola da Hori da. ez da? Eta zein helbururekin hasi zinen esango zinuke? Ostia, zein helburuekin, oske... Pues nik uste hasiera batean ez nuela helburu argirik ezta, baina bai banuela nire barnean zerbait atera beharra gehien bat ez dakit espresatu beharra edo banuen behar hori eta orduan izan zen eskape moduko bat, buruan nituen gauzak espresatzeko eta raiak espresatzeko, baita idazkera eta euskera maila hobetzeko eta hortan trebatzeko. Hori baita izan dela nik uste ardatz nagusia proiektuan, baita hori. Eta zenbat urtekin hasi zinen, osea, lehenbiziko rapeadak zenbat urtekin izango zien gutxi bera? Pues ez dakit, eske, hau da, pixka zaila, porque berez, orain dela asko ja hasi nintzen idazte, baina berez, letra horiek kantatzen hasi nintzen arte, pues pasa ziren pare bat urte edo 3 urte, baita ez nintzelako eroso sentitzen ahotsarekin, ez negolako seguru egiten nuenarekin, ez dakit, como esas inseguridades, ez? Musikari guztiek ditugun inseguritate horiek, ez? Artista guztiek sortzaile guztiek. Hori da. Orduan beti jartzen dituen egiten dituen gauzak zalantzan, eta iritsi zen momentu bat, gehien bat gainera galerarekin lehendabiziko kontzertuetan, esan genuen, hau egiten dugu disfrutatzeagatik, ongi pasatzeagatik, eta baita, pues, ez dakit. Hortan, osea, bidean, bertan, jende berria ezagutzea zen helburu nagusia ere, ikastea jende desberdinarekin, eta baita, ekoizpen lanetan eta guzti hori, trebatzea. Eta zenbat urte duko zinuten, gutxira bera, Pues ez dakit, 19 urte 20. Gaztetxo hasi zinen orduan. Bai, gaztetxoa, baina gero, berez publikatu arte, abestia publikatu arte, pasa ziren 2 urte edo, hori da. Eta nondik datorri izena? Zerua, zeta erua bezala idazten da, ez? Zeta, hori da. Pues berez da, marrazketa, firmatzen zerua moduan, eskizan zen pixka dena, ez dakit, konsekuentzia orduan banuen izen hori eta lehendabiziko pintxadetan, ze izen hau zu, pues zerua. Eta gero, lehendabiziko jaietan edo lehendabiziko kontzertuetan, ze izena jartzen du, zerua, venga da. Baina gero, galdetzen digutenean, esaten dugu, eske bizan da holan, ez du, hori ez du esplikazio handirik ez da, ez ezer. Ezer ezaren erreferente, menpekoen menpe, desberdina bizitzea zintzilik dotente, berdin zaiguke no terrente, señalatzen toda esa gente que va de torrente, txekit, dena belardizela, ez esan neri, etxen ardi bezela eta kaletan jaten peri, moralitatea dutena zenbait azerik, etxe gabetze baten aurrean, Iruñerrin, boom! Eta, momentu honetan zarete bilak ez da, Elkano eta zu? Hori da. Osongi. Eta rapan gehiengoa euskaraz ikezu ez da? Erderaz bai ikusi zerbait? Bai, nire ardatz, hau dira pertsonalki, niri ateratzen zait idaztea euskeraz, baina bai egia dela, hemengo errealitatea argi eukita, zaila dela euskera maila on bat maneiatzea, bai letretan, bai espresatzeko moduan, eta orduan ateratzen zaila modura. Sentitzen bezala. Hori da, batzutan esarte ditugu gaztelaniako hitz batzuk, edo esaldi batzuk, edo... Edo inglesez, bai, inglesez. Hori da, segun ze lortu nahi genuen, edo mezu zorrotzago bat nahi baldin bagenuen, erabiltzen genuen hizkuntzat edo beste. Eta entsaiatzeko nola mola luzate guain arte? Azkenen herri-zerri nabilen honetan ikusten dut bai leku batzutan problematika dela ensaio lokalak, igual herri txikitan gutxigo da arazoa non ensaiatu, baina hiritan bai ikustetela ordaindu behar dela igual asko, edo aldena dagoen botere adkisitiboa baino gehiago ordaindu behar dela, ez?
Bai. Eta nola mola duzate baina arte saiatzeko eta... Pues gu hasiera batean badugula, izan dugula kominen artean zortea, izan dugulako beti gaztetxearen babesa, eta beti hasiera batean gu ez dugu arazorik arazo handirik saiatzerako orduan gehien bat bi garelako eta ez ditugulako instrumentu organikoak erabiltzen ez. Orduan, zentzu hortatik ez genuen arazo handirik, baino bai, ez dakit nola esan, en la puesta al punto, pues bai erabiltzen genuela gaztetxeko ekipoa, abesti berriak probatzeko, para hacer el chequeo de los temas, hori da. Oso ongi, eta repertorioa, kanta guztik zurek die, edo sartzezue bersion bat, edo... Pues berez, abesti guztiak originalak badira, baino bai adibidez, izatea abestia ez dela Zeruat Alkanoren abesti bat, baino bai hori dela instrumental bertsionatu bat bezala, hori reggaean egiten dela pila bat, dela hartzea instrumental bat eta bertsionatzea, egitea remix moduko bat, eta hor bai badela remix moduko bat Adalaren abesti batetik hartuta, eta baina nik uste besteak ez direla, originalak dira, bai lan egiten dugula gehien bat sampleekin, eta samplea grabatzen, vinilo grabatzen, eta orduan hip-hop mugimendu hortan betianik egin den movida hau, baina beti saiatzen gara originaltasun hori mantentzen, nahiz eta sampleak agian zutabe bezala hartuta, saiatzen gara buelta bat ematen sampleari, edo saiatzen jendea gutxienez ez jakitea nondik datorren hori da. Eta hori baita da oso polita, azkenean diska berrian, eta aurreko diskan ere gertatu zitzaigun, diska berrian baditugu pare bat sample hor nahiko ezagunak, jendeak entzuten dituela eta esaten dute, ostia, hau noizbait entzun du, eta hori baita nik uste dela gure helburuetako bat, ez soilik letrekin jendeari ailegatzea edo jendeak letrekin hausnartzea, sino musikalki ere, produkzio lanetan ere, hausnarketa modu hori izatea, ez? Eta da, estiloaren parte azkenean, ez? Samplena, seguraskire entzulen gehiengo gazto jakingo zer den, baina samplera da hartzea abesti zatitiki bat, eta errepikatzen jartzea eta forma aldatzea, ez da? Hori, gehiago da hartzea lagin moduko bat edo ideia moduko bat, ni beti izate dut. Hau ez da hartzea abesti hontako 5 segundu soilik, ez da hartzea 5 segundu hauek, eta zentzu bat ematea 5 segundu hauei, azkenean errepikatze baduzu, hori da, errepikatze baduzu etengabe loop bezalako batekin, azkenean gera daitek ere oso errepikakorra, eta, beti gustatzen zaigu hor saltzeatzea pixka bat. Rapan oinarri ere bai pixka bat hor dago, ezta? Hori da. Lehenbiziko raperoak egiten zuen hori, hartu beste fragmento batzuk, errepikatzen jarri, ritmoa jarri. Hori da, eta, bai egia da, badugula oinarri hori sampleak hartuta eta mantentzen dugula hip-hopak duen esentzia hori bezala, baino erabat, Slakari la cruz, azkenean egiten dugu hori, baina baita egiten dugu justo kontrakoa. Eta egiten dugu zerotik hasitatako abestiak, eta baita egiten dugu tekno abesti bat sample batekin, eta aldrebes ere, Experimentazioa. Bai, erabat. Ona. Eta entzulek badauke abesti motan bat gustoko, azkenen zuzeneko eramaten zonen beti nabaritzen da abesti batzutan jendek gehiago erantzuten nola. Bai. Esango zen juke badaula estilo, ez dakit, estilo atletik, zerbaitengatik entzulea gehiago gozatzen duen abestirik? Egia da, guko nabaritu genuela pila bat, hasiera batean kontzertuak hasi baino lehen, eman genituen buelta batzuk ze motatako kontzertua egin nahi genuen, eta lehendabiziko diska izan zen Increchendo titularekin, eta esan genuen, eski izan behar da hola kontzertua. Orduan, saiatu ginen hasiera batean mantxoago hastea kontzertuak bezala edo erritmo mantxoago batzuekin, eta hortik
gora joatea. Orduan beti bukatzen ditugu kontzertuak abesti elektronikoagoekin, eta baita galera tekno mundutik datorrenez, beti geratzen da hor 10-15 minutu saboteatzen hurrengo kontzertua. Denbora nera mari datzi barik, aurrean narriz beteriko denboraldi. Murmuinak entzun erantzulen da biziko aldiz, leñoak inguratzen zu nire burua txurdiz. Denbora nera mari datzi barik, aurrean narriz beteriko denboraldi. Murmuinak entzun erantzulen da biziko aldiz, leñoak inguratzen zu nire burua txurdiz. Ta zerga batek betetzen ninduela buruko minez. Ta zergatia bilatzen buruak uko gintuela minez. Baino segitu nuntoa jazeko lurrean botata, joan nintzen urrun sustraiak ez nituen faltan bota. Ta trotatzen nengon esprintatu ordez, nahiago izan dudalako betindarrak orde. Flotatzen nengoen trotatu ordez, entzuterakoan lehen aldiz Dr. Dre. Gozatzen nengoen flotatu ordez, nire ahotsarekin geratzean konforme. Denbora nere mani datzi barik, aurrean narriz beteriko denboraldi. Burmuinak etzun erantzulen da biziko aldiz, lainoak inguratzen zu nire burua txurdiz. Denbora nere mani datzi barik, aurrean narriz beteriko denboraldi. Burmuinak etzun erantzulen da biziko aldiz, lainoak inguratzen zu nire burua txurdiz. Garai ilunak ikusten nituen horizonten, argia beharrezko nuen momentuan. Gazatzarrak ordezkatu du Roque Forte, belarritan taxi troian estudiokoan. Egorik gabe nola egin egan, gogorik gabe nola egan egon. Betiko rutinan egunak egun, ilusio gabe nola euki ego. Nola euki ego, egorik gabe nola egin egan, gogorik gabe nola egan egon. Betiko rutinan egunak egun, ilusio gabe nola euki ego. Zerua increscendo, primo ez gara profesional, bazita vocacional, bagara rotacional, bueltaka buruari all night, nahi duguna egiten since 1998. Errespetu jokatzen garbi, fair play, lehen gutxoz karakoen mark, bazita original, bagara bidai astral, egunero hemen taan, nahi duguna egiten since 1998. Errespetuz goratzen garbi, fair play, zerua increscendo, galera increscendo, Elcano increscendo, burlata increscendo. Denbora nere mani datzi barik, aurrean narriz beteriko denboraldi. Burmuinak etzun erantzulen da biziko aldiz, lainoak inguratzen zu nire burua txurdiz. Denbora nere mani datzi barik, aurrean narriz beteriko denboraldi. Burmuinak etzun erantzulen da biziko aldiz, lainoak inguratzen zu nire burua txurdiz. Naiz eta momentu txarretan egon, anaia reba altxa, zurean ez etxisek koruz, maite dizuna eginez, tira, etorkizunean gara jobeak etorriko baitira. Zeta edua, Elcano inda propia. Eso, eta esango zinuke badaukezuela filosofia konkretu bat, edo badaukezuela filosofia konkretu bat azkenen egunerokotasune delako hau ez, letrak idazten die kasik egunero, edo, behintzat, kotidianidade baten barrun, eta esango zinuke badaukezuela filosofia konkretu bat, proiektu aurrera mateko garaien? Nik uste filosofia markatuena baela honekin disfrutatzea, baina baita egiten kritika sakon bat gaur egun dagoen rap panoramari, nahiz eta agian zuzen, direkto edo indirektoki egin, edo esplizituki egin edo ez, saiatzen gara beti egiten pixka bat desberdin
gauza ezberdinak edo erabiltzea letra ezberdinak edo esaldiak lotzeko modu ezberdinak, ez dakit nola esan, Azkenan nik uste dela, filosofia dela pixka desberdintzea rapero tipikoaren, rapero tipikoekin, baina. Eta zein izango zenduko dela ezberdintasun bat zuen proiektu daukena, igual beste rapero batzutan ikusten ez dena? Pues nik uste garrantzitsuena dela ni azkenean reggae mundutik datorrela, galera azkenean tekno mundutik datorrela, elektronika mundutik datorrela, eta hor batu garela bion artean, eta egin dugula zerbait, ez dakit, batzutan esaten ziguten zela hip-hop elektroniko, eta pues nik ez nago horrekin ados, ez da, porque gu egiten duguna azkenan da, ingredienteak hartzea hor putxerora bota eta zerateatzen den, eta gustatzen bazaigu aurrera, eta ez bazaigu gustatzen, pues hor utzi, eta agian hemendik urte batera, pues, baita gertatu zaigulako, agian iazko abesti bat hartu orain, eta esan, ostia, eskia, honi memar diogu kaina. Porque hau bazen, lehen bazen erokeri bat, eta orain badu zentzua. Gero eta zentzu gehiago. Hori da. Osongi. Eta zeren influentzik topatu itezke Z-eruan proiektun? Askotan hemen galdera zaila izaten dena da, ze estilo ikezu ez? Bai. Eta, bueno, nik galdetu izat, zeren influentzi da. Zeren influentziak. Pues hori, lehen esan duana, azkenean ni abesterako moduan baditut reggaearen influentzia handiak, rabadab estiloaren influentzia handiak, azkenean hori izan zelako Jamaikan lehendabiziko raperoak izan ziren reggaearen gainean raperatzen. Orduan, nik hartu beti hori referentzia moduan, baita momentuan egonda, ez? Eta honekin esan nahi duana da, azkenan baita gaurkotasunean edo gaurkotasuna duten erritmoekin lan egitea eta pues, ez dakit adibidez, izen batzuk esateagatik, reggae munduan referentzia moduan izan ditut pues, Euskal Herria mailan, pues, adibidez Gorka Suaia, Juancho Arakama, guzti hauek, Mademoiselle ere, reggae munduan sartu dira, baina baita rapa landu dutenak, ez? Eta agian trap munduan gehiago estatalagoa edo Espainiar estatuko artista batzuk adibidez Ebano moduan edo Joke moduan. Eta, bueno, pues eske egon halko nintzateke, orduak eta orduak. Oso luzea, bai, ezta. Eta nola ikusten duzu eszena? Azkenen Naparroan, bueno, garbi dago gerota gehiago ematen dela Naparroan eta mundun gerota gehiago ematen dela musika igual arinego bat, ez? Leno, bueno, hip-hopak eukidezaken parte rebelde hoi, ez? Punkek, rockak eukidezaken bezala, gaur egun eszena dijoa gerota zerbait arinegora, ezta? Eta ez dakit, Naparroan badagon eszena konkretu bat, raperoana, badaukezuen zuen eszenario propioak? Bai egia da, badagoela, justa, oraintxe bertan badago eszena nahiko potente bat hip-hopa eta, bueno, raparen eszena nahiko potentea Nafarroan hori bai, gaztelaniaz egindako rapa. Ni beti esaten dut, nik ez dudala euskal rapa egiten. Eta hau nahi dut markatu hor, nik ez dudalako euskal rapa egiten. Ni egiten dut rapa eta egiten dut euskeraz, baina egin dezaket ere gaztelaniaz edo ateratzen zaidan moduan. Eta ni hori oso garrantzitsua iruditzen zait azkenan, euskal rap etiketa hori bezala hortik ateratzea eta saiatzea gutxienez erdigunean jartzen estiloa, ez hizkuntza edo... Eta, bueno, joan naizela pizka bat adarretatik, oraintxe bertan Nafarroan badago nahiko eszena guapoa, tio, baina pues, bueno, euskara lantzen dutenak ez gaude asko. Zuk esan duzu lehen Txuki Mari dagoela hortik, eta ez dakit, bai Labaiakoek, Labaia kolektiboko jendea oraintxe bertan
gehien entzuten duana hementxe, atrako kriminaleko jendea ere, Aha. eta bueno, gero trap estiloan edo pues hori, Jofe badela ere oso laguna, eta bueno, gero Chill Mafiako jendea, pues azkenan era berean atera ginen, eta bueno, haiek hartu dute haien bidea, Aha. gurea izan da markatuagoa bai Hip-hopean igual. hori da, hip-hopean ez, geratzea pizkat atzerago, para los Bai, modernos estilo un poco aldetik, ez? atrás y para los no tan modernos pues muy adelante, ez? Bai, ez da. Eta hori. Bai, sano dago, baina bueno, azkenan bai gertatzen da, ez dagoela, ez dakit nola esan, kaleko kultura hori bezala ez dago hemen, rap edo hip-hop kaleko kultura hori ez dago. Ez garelako ez da elkartzen gure artean nik uste zerbait totxoagoa egitera, eta urtarrien egon ginen Gasteizen, eta hor hip-hop festival batean, han jotzen, eta han flipatu genuen, nola zegoen jendea, nola elkartzen zen hango jendea, Bai, saretuta zegoen. saretuta zegoela, montatu zuten festival bat guztiz autogestionatuta, diskoteketatik kanpo, saletatik kanpo, eta guztia haiek kudatzen zuten, eta orduan Bai, kriston izaerakin, ez? hori da, azkenan hor konturatzen zara gehien bat, zenbat kostatzen diren gauzak, eta olako movida bat egitean, eta Eta ze garrantzitsu den, ez da? Hori da. Harremanak itea, eta hori da, hori uste da. dela estilo guztietan gaina, ez? Metaleroak inbar du beraien familia, eta Hori da. importantea da harreman hori Orduan, indartzea eta justamente baloratzea. rapan, bai izaeraz bada individualagoa, azkenan egin dezakegulako abesti bat ni bakarrik adibidez, grabatu eta base bat internetetik hartu. Nire kasuan ez dela horrela, baina egin Bai, dezakezulako egin daiteke. bakarrik, eta orduan nik uste hortik hasita ja egiten dela individualagoa bezala guztia. Aha. Orduan nik uste badela gauza bat aldatu beharrekoa hortxe eta zerbait guapo egiteko, gehien bat. Bai. Eta hemendiken, Naparrotiken jo duzu, esan oso Gasteizera ere bai joan zatela, eta nora mutu zaitu rapak? Jo, pues egia esan, leku askotara. Egia esan leku askotara. Oraintxe bertan, justo Euskal Herri mailan edo Espainira? Euskal Herri kanpora mailan, Euskal Herri mailan. Baina, bueno, ere regearekin jarraituta, Zeruat Alkanotik aparte, pues, Iruñar kolektiboarekin joan ginen Gironara pare bat aldiz ere, Aha. eta hor botatzen nituen nire letrak euskeraz, eta hango jendea pues, baita flipatzen zuen, esaten zuelak, ostia, eske haude euskeraz kantatzen, ez dugu ez ulertzen, baina guapoa dago. Bai, sonoridadea bakarra. Bai, guapoa dago. Eta, bueno, Euskal Herri mailan, pues, egon gara ere Donostin, egon gara Gasteizen pare bat alditan, Bizkaialdean ez daki jo dugun, oraintxe bertan. Bestela hemendik abisatzeiu Bizkaitarrai kontzertua lotzeko. Bueno, a ber, ez dakit, agian Bilbon ez ditut ateak irekitak, baino, ez broma da. Baitu gainera oso lagun honak handik, eta fijo noizbait joango gara aruntza, fijo gainera. Eta zer motibatzen zaio azkenen inbertsioa da, ez? Esatek genuna, dirun inbertsioa da, denboran, motivazioan, eta zerek emateizkizo indarrak segitzeko elkartzen, elkanokin base bat prestatzen, letra bat idazten. Ba, ostia, eske justo hau bada galdera, ostia, zaila niretzat. Azkenan ni badualako motivazioa jendeari nola influitzeko moduan, bai argi eukita ba, zaila dela hori, ez? Baina naiz eta agian jende gutxirentzat jo, edo entzule gutxirentzat bota bestiak, pues, lehen hitz egin duguna azkenan zenbakien aldetik, oraintxe bertan dena badirudela zenbakiak direla, ez? Bisitak eta Hori da, like eta... hori da. Orduan gure motivazio handiena bada, pues, kontzertutara joaten bada norbait, eta joaten badira 4 pertsona kontzertutara edo 5 pertsona kontzertutara, ba, 5 pertsona horiek gozatzea, guri, pues, lehendabiziko aldia baldin bada guri entzuten digutena, ba, esatea, ostia,
pues, ez dakit, gutxienez, Aize guztua egon izan. hori da, ez nituen ezagutzen, baina posibilitatea ezagutzen ditut, eta agian ez da gure, eta hori askok esan digute, agian ez da nire estiloa, baina kontzertutan flipatu dut, ez, eta justu aldrebes ere. Elkarrizketa askotan atatzen zaitena, eta nik supergarbi dauketen are bai da, dela jarrera kontu bat, ez? Kasi Bai. berdin dozeik ezon, gehiena inporta dona da, zuk eszenarioan daukezen jarrera, zenbateainoko ongi pasatezon da, zenbat bihotz eskaintzen diozon Bai. proiektu hori, zehal, eskaini munduko teknika guztia, Bai. eskaini bartzaiona dela bihotz. Bai, eta hori zu esan duzuna, gu badugu ardatz moduan jarrera, eta beti esan dugu musika eta jarrera, baela niretzat ardatz garrantzitsuena gehien bat, jarrerak markatzen zaituelako, bai pentsaeran, bai kontzertu bat ematerako orduan, bai musika egiterako orduan, bai idazterako orduan, eta horrek da markatuko duena gure bidea eta markatzen ari dena gure bidea. Eta ametsik, bete dozo ametsik proiektu honekin hasi zinenetik, edo badaukezo amets garbi bat etorkizunera bidea nahiko zinukena bete? Pues egia esan, orain eske ateratzen zait farra eta guzti, baina nik esaten nuen beti nire ametsetako bat da Atarrabiako txondak betetzea, eta ere lortu dugu ez, baina justo baelako herrio, Baina ez, ametsa bete. herrien dauko txonda ez, baina baitu amets batzuk betetak bezala, pues azkena hori, Atarrabiako movida hori, broma, nahiz eta bromarekin hasi, pues bazen, azkena guan egin ditugu juerga pila bat, eta beste amets bat, pues, adibidez, ez dago hilda jaialdian jotzea, jo genuenean, jo genuela rebote moduan, faiatu zuelako taldeat, baina gurekin kontatzea esan nahi du asko niretzako eta guretzako ere, konturatzen zarelako egin duzuna zerbaiterako balio duela eta estilo hori lehendabizikoz olako festival batean sartu dela. Orduan... Arrotasun hori, Bai, arrotasuna erabatekoa eta adibidez, pues, aurten txanterako jaietan justo aste hontan izango duguna ere pasada bat, San Ferminetan ere, herri San Ferminetan joko dugula eta... Non joko duzuen? Herri San Ferminetan. Txosnetan. Txosnetan, bai, hori da. Beasainera, joango gara ere txondetara. Badira gauza politak ez, gero konturatzen zarela eta ematen diotenak zentzua guztiri. Eta ere, pues, ametsetako bat badela jendearen errespetua jasotzea. Eta hori nik uste lortu gula eta beteta dagoela. Así que hori polita da. Eta epe motz, bukatzeko ja, epe motz edo luzera begide, badaukezue erronkarik, bai momentu honetan? Pues nire erronka, pertsonalki ez dut galeraren izenan hitz egiten, baina nire erronka nagusia da talde bat osatzea. Talde bat osatzea, baina rollo instrumentuekin, talde organiko bat osatzea, eta hortan reggaea eta hip-hopa lantzea. Hori izango litzateke ez dakit, ez dut asko pentsatu ez da, baina burura etortzen zaidana da hori. Taldetxo bat montatzea lagunekin, gehien bat, eta hori gozatzea musikarekin. Eta baita zabaltzea gure mezua, edo ez dakit nola, esan garrantzitsuena agian, mezua zabaltzea. Eta gure atzetik beste batzuk etortzea, eta hemendik urte batera Iruñerriko bi rapero gehiago baldin bada, pues hori da. Bai, hori da helburua eta ojalá. Benetan, ojalá. Eta bukatzeko zerbait esan nahiko zenuke entzulentzako, jakinda, Naparroa guztien ikusiko zaituela? Hombre, pues niri gustatuko litzaidake esatea errealitate puntu bat jartzea oraintxe bertan, musikaren mundu hontan badirudelako dena lehen hitz egin duguna bisitak eta zenbakiak eta bazaudelako oso espuesto bezala jendeak esaten duenari eta jendearen iritzien aurrean. Eta baita argi edukitzea bide zaila edo bide erraza ez dela izango eta bide zaila ez da ere, baino aurrera jarraitzea zure ideia baldin baduzu eta zu musika egiteko gogotsu baldin bazaude,
horrekin aurrera joatea eta jendearen iritziak entzutea, baina beti ere pues, konstruktibo aldin badira eta gehien bat, naiz eta musika estilo berriak landu eta ohikoak ez diren estiloak landu, horrekin aurrera jarraitzea baita eszenari aberastasuna emango diotelako. Ez dakit ulertu zaidan, ez, baino... Oso ongi, eskerrik asko. Bai, zuri, mila esker, Salvari, eta gaztetxeari ere, baita hemendik bialtza mezutxo bat urte hauetan gaztetxetik pasa diren talde eragile eta guztiontza eta argi eukitzea aurrean egongo garela eta borrokatzeko grinarekin. Egurre ba. Oso ongi, eskerrik asko. Zuri. Elkano inda prot. Sartzekunea, Nafarroan, Iruñean, musikaren anazkunea, etorkizun gaztea, baita gurea. 2021 urtea, lehengoa musukoen ostean, zetarua odeien artean, nire inguruan berriak diren taldeak, Elkano horien barnean, estopapear izan dugu joateko aurrera, hartzeko lekua, musika eta jarrera, rabada blekukoa, nola mendik atera gazteriaren mendekua, egi bihurtuz, kantu zarrak itxokuak eraberrituz, kantuan kantuz, kontutan kontuz, sampleak hartuz, gureak sortuz, horrela ziren, honela ziginen, behitu hautze da bumba paren bumba, Nafarrora karrietuko bai, selekta kolektiboaren antzera, burlata ordezkatzeko gai naiz da nahi, ez dago bueltatzerik atera, naiz eta guri mina egin nahi, naiz eta egon minaren zain, naiz eta gustukoa ez izan, honek ez dut trukoa ez da magotxan, ez naiz magotxan, ez nago horretan lan, estilo original, basetan letratan, aita galdetzen nau, baina zer da hau, egiten gaudena nola ostia deskribau, shoutout etxeko epai maiorientzat, rulatzen abesti guztiak txatezat, lehen gotaztak eta lehenengo zardezka, nesta lehen bizi ulertu gutxitazkaz, kas, baina gu relax, datorren ana etor dadila, da dena kaskas, baina gu relax, datorren ana etor dadila, naiz eta guri mina egin nahi, naiz eta egon minaren zain, naiz eta gustukoa ez izan, honek ez dut trukoa ez da magotxan, naiz eta guri mina egin nahi, naiz eta egon minaren zain, naiz eta gustukoa ez izan, honek ez dut trukoa ez da magotxan. Elkano inda prot. Honek ez dut trukoa ez da magotxan. Honek ez dut trukoa ez da magotxan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.